Bueno, Kristina, ikusi dugu kalera gogokin ateatzen diela, ezta? Bai, pozik jaten zen Ikusten daia bakitela zer badatorrela, ezta? Bai, hazin dugu bino listoak izaten dieta okearki hortzen die fetxak eta gauze guzitaz. Arro baserrian, guztia prest, ezta? Olentzerotarako, hainbat olentzeroetako. Hoi da, dena prest dauzkuia. Joanen gai Iruñea, batzuk, beste batzuk Tudela, beste batzuk Mutiloara eta beste batzuk Antsoaine. Bueno, hemen animalengatik ez da izango, ezta? Ez momentu zailatzen gaden eta... Hots. Goseakin dabiltza eta bueno, hauek ere Iruñera joango direla, ezta? Gaur ez dugu saldu. Gozaldu gabe arramatuko ditugu, baina bai, gozalduko dutela eta joango direla olentzerora hauek ere, ezta? Bai, dudik gabe, antxizaren dioke. Bueno, lasaitu hemen, kosten dugu pixkat. Nahi duela. Aizu, zenbat asto joango dira? 10. Zenbat animali guztira gutxi gora bera moitze dituzue? 200 bet inguru. Gogoekin edo nola hartze dituz egun hauek? Bai, pozez, eta gogoakin. Erraiz moldatzen dira animaliak hainbeste jenden artean? Bai, txukun joaten die. Hombre, behin ezin da, esan azin da teknola reazionatu behar dunez. Beti guk ez ditu, denak eunek igualak izaten da, okez. Eta izan ditek pixko nerviosotu dela, oizutu dela zerbait olokesea, baina ez. Hainbeste azin da muitzeko, denak portatzen die espezial. Ogia janda gero, postre hartzen ari dira, ez da, Kristina? Lehorra gelditu zaren zaioa bat, hau bustitzeko. Bueno, hortxe daukagu, familia ere olentzeroa, Iruñeko olentzerora jongo den familia, ez da? Bai, okei honen dia. Bueno, animali txikiak, txerrikumeak kasu honetan politak, ez da, eta jendeari gustatzen zaiola bertan ikustea. Bai, animali txikik denai. Bai, txerrikumeak, bai, antxumeak, denetatik. Osea, txikik beti bado bezea. Berezie, bai. Olentzero esaten da egun hauetan mendialdean ibiltzen dela ja jeisteko prest dagoela, animaliak ere mendialdetik jeisten dira egun hauetan, ez? Hoi da, horrengatik jotzen dira behorra gara, bilaiotatik olentzeroen gana. Ba, ikusi duzuen bezala animali guztiak prest daude eta orain protagonista bakarra falta zaigu olentzero esaten dutenez hurrengo egunetan hauetako mendiren batetik jeitsiko da. Leitzatik Aitor Perez, Euskal Herria zuzenean.